Leire, aintzinaroan oso erabilia zen gatza eta oso preziatua zen. Zeiz ere ematen zioten? Urretxuria. Urretxuria. Aizu polita, urretxuria. Bai. Preziatua zelako oso. Oso preziatua zen. Eta hau guzti hau noiz sortu zedo, nola sortu zen ze harrigarria dago? Bai, harrigarria da, eta gainera, ailegatzen den jendea honera, daude hor galdetzen, aber, nola kartzen dugun gu urgazia, itxasotik onera, oso urrun gauz, itxasotik, orduan, azalpena oso zorraza da. Hemen, orain dela urte asko, zegoen itxasoa, eta lurrundu egin zen. Orduan, gatz geruz atera zen, eta hor geruza horren gainean, geratu ziren beste material ezberdinak. Ura joten da korrontetik gazitzen, eta ateratzen da modu naturalean, hemen gure gatza eranean. Ara. Eta horrek albidetuzun, gizaterian iraultza bat, ez? Gatzarekin kontserba egiteko ahalmena izan zuen gizakiak. Bai, hori izan zen pauso handia. Ze aintzinean babesten dute janaria, babesten esate baterako edo kontserbatzerako kobazuloan, leku freskoetan, airea eta eguzkiari esker lehortzen zuten, adibidez, haragia, arrainak, landareak, baina gazitze prozesua ateratzen denean edo sortu zenean kontserbatzerako izan zen pauso oso handia, zere lusatzen zen kontserbazioa luzeago zen. Hori da, hori da. Eta erraidazu, zein da funtzionamendua? Gatzaga honen funtzionamendua nolakoa da? Bueno, hori arraza da, eta gero zuk egingo duzue. Eta hasiko gea hor eguzkia daukagula, eta gero trabuduketarekin botatzen dugu urgazia larrainetan, 8 ordu elako zerbait usten dugu, eta jazten da gatz ezkatak, gatz loreak ateratzen. Orduan, errodillo edo arrobilo batekin mugitzen da, eta egiten dugu pilatxo bat, eta hori, gordetzen dugu.